Kaixo. Honako bideo honetan azalduko dizuet komunikazio eta elkarlanerako kanal eta tresna ezberdinak erabiltzen ditugunak eskolan. Vale. E, Ohituta gare eta ibiltzen dugu eta zierronka bidez formakuntza eskolan. Eta hemen ikus dezakezuenez, dauzkagu eskolako ziklo guztietako eta zierronkak, eta gero bakoitzak eh, bere kontinidua barruan. Adibidez, automozio goi maila hartuko dugu, eta hemen daukagu dagoen erronka. Hemen jartzen ditugu eskuragarri, ikaslei eskuragarri, alde batetik informazio hau, taldeka, informazio hau, dala, memoria nola egin behar duten, dokumentazioa nola prestatu behar duten, planifikazioa nola jarraitu behar dan, asteko planifikazioa nola egingo dugun, zenbait dokumentu dauzkie eskuragarri eta jarraipena egiten zaie astero erronka nola dijoan ikusteko. Vale? Hau daukagu ziklo guztietako. Bai. Hemen bertan, ikasleek ere daukate beren lanak txertatzea, eta guk irakasleok hemendik egin dezakegu jarraipena. Zemuz dijoazten, zemuz ez dijoazten, ze falta zaien, guztia. Eta hau da pixkat komunikaziorako eta elkarlerako ibiltzen ditugun kanal eta tresnak. Aparte, pues bueno, WhatsAppa, korreoa eta bar. Vale. Eskerrik asko.